Listo. Nore egun, eta arkistuko duzuela zure burua, nor zaren, nongoa, zer egin duzun? Egunon, bai. Jakez arrainet Arrizlur deitzen naiz, eta maulen sortu nintzen 1989an, Siberotarra beraz, eta oraino Siberoan bizi naiz. Orain erretretatua naiz, baina erakasle izan naiz bizi guzian, berroita bi urtez, erakasle izan naiz, eta bereziki Euskarako erakaskuntzan, Bai. Euskararen erakaskuntzan lehen hastapen batean, eta gero Euskarazko erakaskuntzan bigarren denbora batean. Bai. Eta bukatu dut Euskara ikuskari ere, azken 22 urteak Euskara ikuskaria izan naiz, hori da berezitasun bat. Bai. Bigarren mailan badira ikuskari berezituak, badira matematikako ikuskariak, historiako ikuskariak, eta bazen bat, bada oraino, Euskara ikuskari bat, lan hori egin dut 22 urtez. Ados. Kasualitatea izan dela erran daiteke, nire ustez. Lan egiten dut ere Euskararen erakunde publikoarekin egako azterketak prestatzen, eta tokatu zitzaidan urte batez, ze bateko idatziaren ulermeneko azterketa bat egitea edo sortzea, eta bolakoetan gauzak irakortzen dituzu, eskuin esker, egunkaria, berria eta olakoak, eta Santxiko rotari buruzko artikulu bat aurkitu nuen, irakurri nuen, artikulu luze bat, eta hautatu nuen azterketarako. Baina nuen ez nuen ezautzen, Santxiko errota, ez nuen ezautzen, historia interesgarria iduritu zitzaidan, baina, gauza guti badakigu, gizonari buruz, badakigu gutxi gora bera nola hil zen, zer izan zen, oso aspaldiko gauza bat da, orain dela 6 mendeko historio bat da, eta gauza guti bat zen, eta emeki hola ideia etorri zitzaidan zerbaiten idaztea, hari buruz. Jakin behar da, hau baino lehenago beste liburu tio bat atera nuela, deitzen dena bi neraberen Euskal Herriko itzulia, dira bi gazte Euskal Herriko itzulia egiten dutena, bizikleta elektrikoz. Eta ideia zen zerbait polita kontatzea, eta Euskara errez batean. Eta hori izan da, ni erakasle izan naiz bizi guzian, eta oartu naiz denborarekin oso gauza guti badela irakurtzeko Euskara erresean. Baditugu idazle handiak eta liburu potoloak ateratzen dituztenak, baina nik pentsatzen dut, asko irakurtzen dut Euskaraz, baina iruditzen zait zaila dela, bereziki ikasten ari direnentzat, edo Euskara oso ongi menperatzen ez dutenentzat, edo Euskaraz irakurtzeko ohiturarik ez dutenentzat ere. Eta hori izan da nahi bauzu hastapeneko ideia. Eta orduan liburu hau sortu nuen, eta gero pentsatu nuen gauza bera egitea Santxiko jotarekin. Orduan, ez dakigu gauza handirik gizonari buruz, baina denbora berean libertate edo askatasun handia ematen dizu asmatzeko gauzak. Eta hor liburuan agertzen diren gauza asko, asmatuak dira, ez denak. Baina, topatzea edo aurkitzea informazioak zaila izan da. Bada liburu bat, Kepa Arburua deitutako gizon batek idatzitako liburu bat, hor espainolez irakurri nuen, El bandolero de las Bardenas, eta hor gauza batzuk kontatzen ditu gizonak, eta ez dakit historikoak diren, egiazkoak diren, baina gauza batzuk hartu nituen liburu horretan. Eta hola hasi zen. Eta nahi nuen ere denbora berean, liburua ez zedin izan potoloa, potolo egia, handiagoa izaten alko zen, baina irakur erresa, laburra, eta historia interesgarri bat, hori da. Bai, nik irakurri dut eta lortu duzu, gaina historia oso bada intriga pixkat, bada akzioa, bada modioa, dira gaiak oso
gazte batek nik uste erreski irakurri dezakeen, Ah, nik uste lortu duzula hori. ez da bereziki gazteentzat egina, Ez, baina ez. bai, gazteentzat ere, bai. Bai, baina lotzeko zaila da, lotzeko gazte jendea Bai. Ba, jendeak dena den literaturara. gutxi irakurtzen dut, euskaraz are gutxiago irakurtzen da. Bai. Bai. Gero, euskalkiak nola hautatu zenitun? Nik asmatu dut, beraz, Santxikoren ama Siberotik etorri zela. Bai. Eta, baina, euskalkia ez dut, Siberotarrez zerbait idatzi dut, baina... Agertzen da, zerbait? Bai, zerbait agertzen da, baina, Siberotarrez hitz egiten dut ere, eta orduan ez da arazo bat izan niretzat. Eta nik idatzi eta idazten dut beti deituko duguna nahi bauzu iparraldeko Euskara Batuan. Horregatik horripeko nota batzuk ematen ditut, iduritzen zaidanean hitz bat behar bada hegoaldean ez dela ulertua izango, horako gauzak egiten ditut irakurketa erresteko eta ez pasatzeko denbora guztia hiztegiarekin hitz hau ez dut ezagutzen, eta ondoan, Bai. Eta ikertu duzura, Santxikorretari buruz, zuk segurtapen bat baduzu Euskara bazekienik? Segurtapenik ez da, biztan da, baina hala ere bi elementu bat dira, alde batetik Santxiko errota deitzen da, errota Euskaraz da, besteaz deituko zen Santxiko molinero edo ez dakit zer, pista hori bada, eta gero bada ere beste gauza bat, enaiz horreit segur, nun irakurri nuen, behar bada Kepa Arburuaren liburuan, Amaiurreko hor gatazka edo izan zelaik, tutera aldeko jende batzuk joan zirela Amaiur defendatzera, eta Euskaraz hitz egiten zutela. Beraz, hori da 1520 inguruan, orduan guztiz posible ikusten dut, bai, orduan Euskara bizirik izatea, Nafarroa, egoan, tutera aldean ere, eta horregatik pentsatzen dut Santxiko errota Euskalduna zela. Bai. Eta gainera ama Siberotara zuen, orduan Euskalduna zela. Bai, hori. Eta nola eraiki duzu historia? Hartu dituzu zati batzuk, bat dakizkigunak, eta gero beste zure asmakizunez. Hori da. Astapeneko gertakaria nahi bauzu dena eragiten duena da gizon bat hiltzen duela. Orduan zerga biltzaile bat, hori ez da oso argi, baina hori hautatu dut. Eta hortik abiatzen da dena, orduan hiltzen du, eta gero ies joaten da, eta gero asmatu dut, tuterara joaten da, eta hor lehengusu baten etxean egoten da, ez dakitzen bat demoraz, eta hor ezautzen du. Baina nahi bauzu idazten hasten naizenean, ez dut baitez bada ikusten nola bukatuko zen, banakian egiko zela, baina pixka bat gauzak etortzen zaizkit, hasten naiz idazten, eta enaiz idazle handia, edo enaiz idazle oso dioria nahi bauzu, denbora asko ezartzen dut idazteko, eta ideiak etortzen zaizkidanean, lotzen ditut, eta aurrera egiten dut, eta hola da, ideia bat hemen, eta beste bat hor, eta baina pertsonaiak bere bidea egiten du, nahi bauzu, bere bidea egiten du, eta nik idazten dut. Baina pertsonaiak du bere bidea egiten. Bai, beste herrialdek ere badituzte horrelako Robin Hood, eta horrelako historia errealetik agian zerbait dutena, baina gero kondairak sortu diranak, ez? Robin Hood aipatzen baituzu ere, Santxiko errotak, bazuen umen fama hori, alako pertsona bat zela, lapurra edo oina, baina batzuetan gauzak inguruko jendeei ematen zizkiena, eta horregatik ere behar bada famatua, haren famak iraundu denboran, behar bada. Bi aldeak ditu. Nik ez dut erraten pertsona ona zela, bere garaiko pertsona bat, eta bizitzan gora bera bortitzak ezagutu zituenak, eta ez dut erraten pertsona ona zela. Niretzat simpatikoa da, nahi bauzu, eta nunbait ere unkigarria da, haren bizia,
eta ametsak egiten ditu, baina ametsak ez ditu gauzatzen ahal, eta baina Azizko Urmenetak egin du ilustrazioa hor, eta pertsonaia pixkat beldurgarria egiten du, Bai. hori ez dakigu. Hala ere, zu batzenun lasterketaren berri, badakizu duela urte hasi dela... Alors, banekien, bazela, zerbait irakurri nuen, Santxiko Rotari buruzko informazioa bilatzen ari nintzela, bakizu, topatu nuen, interneten, pentsatzen dut, eta banekien bazela, omen da bardean leku bat Santxiko Rotaren gaztelua edo mendia daitzen dena, eta lasterketa han egiten dute nunbait. Bai, handik abiatu egiten dute. Ez dut sekulan ikusi handiz, baina joanen naiz ikustera, bai, aski. Bai. Aurten behar bada, urrian egiten bali bada, behar bada, emaztea eta biok jongo gara, bai. Ateratzen da muinatik, eta erraten dute han zuela bere ezkutalekua. Bai. Eta, Hori ezagir dute liburuan, Bai. Eta gero bukatzen da herrian, Argedas herrian, herritarrek ala eskatuta. Hastapeneko ideia zen, bardeetan itzuli egitea. Herritarrek ere galdegin zuten hango euskaltzalek ez behar du plazan eta ikustarazi, eta hori ezakit, zerbait gehitu nahiko zenuke, edo zuri ezakit, iruditzen zaizu garrantzitsua euskaldunok ere uki dezakegun gure irudeteri hortan, mitoak edo... Bai. Pertsonaia oso, Nafarroa egotik kanpo pentsatzen dut oso ez ezaguna dela. Elkarrizketa batzuk egin ditut orai arte, baina egia da jendeak ez du ezagutzen, Santxiko Errota, eta merezi du, nire ustez, olako pertsonaia bat Euskal Herrian izan dela jakitea, merezi du, nire ustez. Eta, ez dakit, hasieran erran duzun, baina bigarren liburu bat ere atera da, beraz, aurten, eta hau, eta biak lotuak dira nahi bauzu. Badute, hau, bigarrenak Berteretxeren bizitza kontatzen du. Hor ere gauza oso guti dakigu, baina badakigu nola hil zen guti gura bera. Zergatik ez da hori guztia. Orduan pixka bat prozesu bera izan da, asmatzea, zer izan ziteken gizonaren bizitza. Eta bi pertsonaien artean, ez dut dena salatuko, baina bi pertsonaien artean badira loturak. Kontutan harturik Santxikoren ama Xiberotarra zela. Bai. Eta nik bigarren irakurri gabe dut. Beraz, hirugarren bat egonen da? Ari da egiten. Trilogia bat izanen da, eta ari da egiten. Ados, gure euskal iruditeria osatzeko. Berteretxe ere pixkat historikoa eta mitologia behar bada, hainitze jatea da, baina... Hori lexantzu aldeko... Bai, etxe barren. Eta hil zen etxea, oraino han bada, eta bada argia ere, zizelkatua hor etxearen ondoan, hemen estalkian agertzen dena. Eta... Bai, eta hau pasadan hemen... Kantua. Dakigun bakarra da kantuak ematen diguna. Gauza batzuk ematen dizkigu, baina ara ere ezain beste. Pistaren batez. Pista batzuk, bai. Da, Santxiko Errotarekin gertatzen dena. Zerbait badakigu, bai, hola izan zen, megero... Hori da. Gauza guti badakigu izan dela, biak izan direla, baina gauza guti dakigu, eta horrek bidea ematen du adimenari eta asmaketari eta